Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zein polite den txokotoko zubie. Eta bai, bazen ekiten hemendik aitzen direla Elizondoko bestetan salto eta salto hemengo gaztiak? Bai, Elizondon gaude, Elizondoko bestak segiduan heldu direlako. Eta horregatik gaur honata hurbildu eta Elizondoko bestetan partaide edo protagonista izango diren batzukin solastia pentsatu dugu. Entzuteko pres? Ba etorri gurekin. Erran bezala ikastolako parkera torri gara gaurkoan, izan ere hemen Nuria eta Olatz daude, ikastolako guraso elkarteko guraso batzuk. Eta gaur haiekin egonen gara, pixkeat Elizondoko bestak heldu diren hontan eta jarriko duten txoko horren inguruan solasteko. Zer modu zaudete? Ongi, arras ongi. Gogoekin Elizondoko bestetako? Bai, doike baiet, bai. Bueno, Elizondoko bestetan postu jartzen duzu, ikastolako guraso bezala, noiz erabaki zenuten edo nola erabaki zenuten ikastolara eramatea zuren seme-alabak? Ni ikastolako ikasle ohia naiz, eta bueno, pues, betidanik argi izan dut, ez? Nahi nituela karri, eta pixke bat, pues, bizi izan duten famili giroangatik, hezkuntza motangatik, udal eskola delakoz, eta bueno, pues, pixke bat irakasleak betitik eta famili giroan egoten, delako ikastola bat, famili girokoa. Eta zenbat haur dituzuzuk? Bi alaba. Zenbat urtekoak? 6 eta 4. Ordan biak oinik Beitiko parkean daude. Bai, bueno, urrengo urtean ja, zarrena hasiko daia Pilarren, baina bai, orai arte egon dira biek hemen. Eta zuk Nuria, zenbat seme-alaba dituzu? Bortz, 4 ibili dire ikastolan eta orentxe 3 ditut ikastolan. Zarrenak 6. maila egin behartu, urrengoak 5. maila eta txikienak 2. maila. Eta zure, zein izan zuen zure motibua edo zure nahia ikastolan sartzeko zure aurrak? Olatzen gize, ni ere ikasle ohia naiz eta ikastolako xarma eta familian duen eredu hori edo giro hori gustatzen zait pila bat. Eta ikastola txikia da, klase urte bakoitzandako klase badauka, orden lineala da eta hori ere badu bere garrantzia. Eta Olatzek ere erranduena bezala eredua, hezkuntza eredua ere pila bat gustatzen zait. Azkenean parte hartzailea da eta azkenean badago lotura hori, ez? Irakasle, ikasle denen artean, ez? Eta guraso elkartean noiz sortu zela errango zenukete? Gamarko ginen gibelera unitz, baina, nik uste dut lehenik sortu zela guraso talde baten beharra, euskaraz beren seme-alabak ikasteko gogoa zutelakoz, eta beraiek mugitu ziren eta beraiek pixka patu zuten martxan ikastola. Beraiek izan ziren irakaslea bilatu zutenak eta hortik aintzinet ganda pixka bat hartzen bere martxa. Orden errango nuke betidanik izan dela guraso elkartea eta igual ikastolaren asmenta ere bai guraso hoiek izan dire pixka bat ikastola sortu dutenak, bai. Azkenean bazaren beti egon da auzolaneko joera hoiez eta azkenean lanketa hoiteko. Eta orain nola funtzionatzen du edo nola antolatzen da guraso elkartea? Guraso elkartea 15 gara urtero eta urtero egiten dira bozkaketa, bortz aterratzen dire eta bortz sartzen dire. Orden beti 15 gara eta hortan ibiltzen gara. Zarrenak edo urteak daramatenak 3 urte egoten gara, orden lehenengo urtean ikasten dugu, 2. pixke badakigu eta martxa, eta 3. erakusten dugu, ez? Eta horrela ibiltzen gara, bai. Orden horre bai badago prozesu bat, ez? Azkenean elkar laguntzeko eta funtzionamendua jarraitzeko. Eta guraso elkarte bezala zer egiten duzue? Urtean zer egiten dire ekintza pila bat, eta, kanpora begira egiten diren ekintzak, izango dire krosa, bizikleta krosa, lagundu pixka bat, bizikleta krosa, Olentzero eta Mari Domingin desfilia, Inautetako desfilia, Pirritxe Porrotxe eta Mari Mototx, ikastxokoa,
eta, bueno, suertatzen diren ekintzak, ez, zola, zuhaitz landaketak, bai. Orden pixkat denetatik egiten duzu eta zein da pixkat ekintza hauen helburua edo zein da zuen nahi ekintza hauekin? Gehienak dira pixket euskal giroa eta euskara ere kanpora herrira ateratzea, ez? Pixkat ez da helburu ekonomikoa, baizik eta pixket parte hartzailea, bai helduak, bai kaurrak, bai ikasle ohia, bat herriko jendia ibiltzea. Hoi pixka bat, ez? Erlazionatzea eta herria ikastola herriko bihurtu eta herria ikastolako, bai, pixka bat, familia hoi ere bai herrian sortu, ez? Edo gu sartu familia hoi ere bai herrira bueltatu. Bai, azkenean zuendako arras garrantzitsua da, gainera bastan herri txiki bat izanta eta beti behar da, ez? Azkenean, bueno, elkartze hoi aurrera egiteko eta ikasteko bat bertzetik, ez? Azkenean badago. Eta azaildu guzue pixket, Elizondoko bestetako ideia egiteana barra eta hoi, nondik hasi zen edo noiz hasi zen? 2012an orden guraso elkarteen zeuden guraso batzuk pentsatu zuten ideia ona izango zela Elizondoko bestetan ostatu bat muntatzea eta euskal giroa pixka bat leku batean mantentzia ere. Eta, bueno, urte hartan izan zen pixka bat prueba gisa montatu zuten eta ikusi zuten giro polita zagola eta ongi atera zela, parte hartzaile gurasoen zeren dena da auzolanen bidez. Orden harrera ona izan zuela eta horrela hasi zen. Bai. Eta izena ikastxoko nondik heldu da? Ikastola eta txoko lekutxo, ez? Leku goxo baten hortik pixka bat, bai. Bai, ez, delako simbologia do pixka bat. Eta ikusten duzu Elizondo baztanen orokorrean euskara galtzen nahi dela aurren artean edo gero eta joera gehiago dutela erderara gateko edo pixket beharroi ikustearen atzetik zer dago? Errango zinuten, zer rango zenuten? Galdera zaila edo erantzuna zaila, zeren badira herri anitz agian euskera maila arrasona daukatenak eta bai mantentzen dela, bertzerrietan ikusten da gehiago gaztelania sartzen ari dela eta pixka bat hortan gehiago landu behar dela. Gazten artean ere badago, ez dakit... Problematika pixket, Bai. Baina, bueno, uste dute olako ekintzekin eta olako txokuekin eta pixka bate landuz lortzen aldela gero eta gehiago euskeraz sartzea eta mantentzea, ez sartzea, mantentzea eta gehitzea, bai. Azkenean helburua euskeraz bizitzea da, ez? Eta euskeraz elkar maitatu eta zaintzea. Eta nola lan egiten duzu ikastxoko hortan? Bueno, ikastxokon hasten gara ja lanean hilabete batzuk ja lehenago, guraso elkartekoak hasten gara ja bilera batzuk egiten, ikusteko aber zer behar den, eskaerak, eta gero, zerrenda, ze guraso, eguneko zerrenda, guraso zerrenda, beharko ziren 2 txanda egiten ditugu, eta txanda bakotxan 15 guraso goten gara. Eta bihar dire osatu egun guzitako txandak eta horrek ere eramaten du bere denbora eta bai. Eta zer eskaintzen duzu horredo? Bai, bueno, erran behar dut ere, gehitu behar dut ez direla bakarrik gurasoak, baizik eta irakasleak ere parte hartzen dute egun batean, irakasle guztiak parte hartzen dute. Orden da denen ikastola bueno, orotan bai. Zintzen galdera? Bai, galdera zen, ea nola antolatzen zaten, zer badagon han jateko, edateko, esplikai guzu pixkat zertan datzan. Badugu halako ostatu bat edo barra bat, eta edariak ematen dire, eta gero ere jaki ematen da. Bai bokatak, xolomo, oliaskoa, txingerra, txistorra, gazna eta piperrakin nahi baldin bada, eta hamburguesak eta patata prejituak ere. Eta pixka bat egiten da ordutegien aldetik gu lanean hasten gara lehentxago, baina bezeroei 6etan edola erekitzen da, eta asmentan edariak eta pintxo batzuk ematen dire, eta gero 8:30 ikaintzin ja bokatak. 12, 12:30 aldera edola, pixkat bukatu arte edo jendia ja, bueno, ja lekutu arte, pixkat, bai. Orduen baduzu pintxoa jateko aukera, nahi balin badu edo zeinak, eta gero bokatak ere bai. Eta hain imaginatzen duz, familiak hurbiltzen dira ze jende ze bezero edukitzen duzu bertan?
Pues agertzen da jende guztietaik, gurasoak, beren aurrekin, aitetxe amatxiek, gazteak, denetaik. Ez da erteko leku bat ja bakarrik familiak, baizik eta nik uste herri osoa pasatzen dela, gero eta gainera erten alda referente gisa idela ja bihurtzen bizket, eta badire urteroko ja jendea pasatzen dena urtero, eta ikusten dugu gero eta jende gehiago gainera hurbiltzen aderi dela orden, pues, klase guzitako jendia, eta baztango jendia, eta din guzitako jendia. Eta Nuria, zein da aurtengo zuren aurre ikuspena? Ba, urtero bezala txoko goxoa izatea eta jendia parte hartzea eta ongi pasatzea eta bueno, familiak hurbiltzea, familiak eta gazteak eta bueno, nahi duenak bai hurbiltzea. Hurbildu eta ongi pastia ez da? Hoixe, batez ere ongi pastea bai. Eta txoko hau non aurkituko da inoiz egon ez den horrendako? Pues Elizondoko merkatuko plaza ondoan da, Baztandarren biltzarrako barrakonean, eta hortxe egongo gara. Ederki, bueno, badakizu ikusentzule, Elizondoko bestetara etortzeko plana balin baduzu eta plan zoragarria izango da. Bai. Ale, berriz. Beraz badakizu ikusentzule, Elizondoko bestetara etortzeko ideia edo intentzioa baduzu eta plan zoragarria izango da, pasa zaitezte ikastolako ikastxokotik, antxe edukiko dituzue, bokatak, ogitartekoak, pintxuak eta edarie, eta nola ez Jesukriston girua. Bueno, mil esker biei etortzeagatik eta gurekin hau konpartitzeagatik. Bai, mil esker zuei eta biztertean aprobetxatzen dugu eskerrak mateko pues, ikastolako guraso guziei, parte hartzen dutelako denek, irakasleak ere bai, Elizondoko herriei, Baztango udalai eta nola ez, Baztandarren biltzarrai dela berak uzten dakune pues, beren barrakona eta beraiek gabe zingo zen hau aurrera eraman. Ederki, bueno, badakizuen bezala, Baztandarren artean eta Baztanen ere bai, herrilana beti dago denan gainetik, eta hortxe jarraituko dugu herrilanean, mil esker zuei ere hor egoteagatik eta nahi duzuen arte. Eta erran bezala, hemen gaude Elizondoko bestetako kartelaren irabazlearekin. Juan Angel Perotxena, zer modu zaude? Ongi. Bueno, nola definituko zenuke zure burua azuk? Jo, pues egiarteko ez dakit, uste dut salsa guziko perrexila, lehenbiziko gauze, eta bai, pues, Elizondoko gazte bat, pues, usten zaiona gauza honitzitea, eta bai, gehien bat, pues, lortu dana nire lana eta nire pasioa, pues, biek batera itea, dela marraztea eta ilustrazioa eta diseinu grafikoa eta lako gauzak itea. Zura ametsak egi bihurtu dituzula erran daiteke ez dala? Horietako batzuk bedere. Oida, bidean gaude. Erten du gaude, zentazkenean gara bisozio, baina bueno, ni berez bai. Azkenean pues, batzutan zaila da, darama eta 12 urte uste dut automobo bezala, eta uste dut dela lanaren alde okerrena. Bertzaletik, pues, bai, azkenean egiten doana da gustatzen zaidana, hilabetero pues, kostatzen da, batzutan ez duzu kobratzen, edo kobratzen duzu gutxi, ez dakit nola ostein behar duzun pagatzeko zorrak eta gauzek, baina bai, erramar dut, bai, konten nago, eta pues, hainez pixka nire ametsa edo nire bidea iten, eta isen. Ametxeko bidea ez da erresa, baina nondik hasi zen ametsa edo nola izan da pixket zure bizitza, zure bidea profesionalki? Pues, ni txikitatik marraztu dut. Ni betiatik horitzen naiz, pues, egotea dragoebuelak usten, grabatzea, gero gelditzen nuen irudia, eta kopiatzen nuen. Eta hola, pues, marrazki bizi nuen unitzekin. Horitzen ez ere, los pikapiedrekin nola pixka buruz, nola egiten zen aurpegi bat, eta gero, pues, ni nire gelan tola egiten nuen, pues, buruz, horitzen nintzen nola zen pertsona joiek edola. Eta bueno, ni izan nintzen irakasle, pues, ona modelikoa dola estudiatzen zuela honitz, dakiz zer, eta ganintzen unibertsitatera eta dena, baina bueno, unibertsitatean gauzak ez ziren ongi egon, pertsonalki baita izan zen garai diferente bat. Ikasi zenuen? Ni hasi nintzen ingenieritza. Baina bueno, ez den akitu, egon nintzen 2 urte lehenbiziko kurtsuan, eta buelta honitzen monta gero, solastu nuen etxekoekin, ibaitak usten nuen argi, eta ez da esaiatu nintzen, pues hoi, nire pasioa da, nire gustatzen dizitzen gauze, pues bihurtzean nire lana. Justo neukan lagun bat momentu
momentu hortan estudiatzen Bartzelonan, berako lagun bat, izan zela nire sozio gari batean, eta hoixen, eta erabaki nuen Bartzelonara gatea. Egon nintzenan 3 urte estudiatzen, ikasi nuen pile bat, egin dituen lagunak, eta izan zen lehenbiziko pausoak. Gero ja hortik voltatu nintzen Elizondora, erabaki nuen nire kabuz zerbait egitea eta ez gatea estudio batera edo lako zerbait, izan zen pixka eta postu arriskue, baina konten azkenean egiten alnuen nahi nuena, baina hor baita torri zen realitatea, ez? Zu montatzen zu enpresa bat, baina bueno, berdire, daukazu gasto paralelo pile bat, eta gero ez dela hain erresa batzutan, postu daukazun planteamendu eskolatik ilusioa egitea beti ematean buelta zure proiektu ez zer, eta batzutan igual bezero nahi duena da logo bat, azkarritea eta merkea eta bixen. Baina bueno, denborakin, adinekin eta hoi, egara lortzen orekatzea, ez? Kalitatea, zerbait, proiektuak arimakin, eta baita profesionalak izatea, eta gero gara azkenan lortu dugu denborakin izatea, ez dakit nola erran, lortzea, denborakin lotzea, adibidez, bezero bat behar duela zerbait simplea edo behar duela fit egitea zerbait, ez dugu denbora galtzen, ez? Lehenago bai, igual saiatzen ginen, proiektuak izatea superdiferenteak, superlanduek eta hola, eta batzutan izan bartzala realista, eta moztu hoi, eta egin behar da hau, behar duzu epe bat bete, eta isen. Eta ziren, hartzen duzu 1000 ordu bat, eta kobratzen ez duzunek, eta denborakin lortu dugu, ordu extraioek sartzen beti ematea bertze extra bat, eta bezeroa konten gelditzea, eta lortzea kalitatezko lanak, baina denbora galdu gabe. Azkenean, ez da erresa, imaginatzen dut, Bartzelona eta bastan arras diferentiak direz, eta imaginatzen dut ere bai, Bartzelonan jendea igual ohituago egonen dela, zerbait diferentia sortzaileago bazan bai zentzu batzutan tradizionalago da edo batu ohitura batzuk. Izan zen golpea zuretako pila bat idea ekarri Bartzelonatik eta baztan ere iristean publikoan jasopena edo nola jaso zuen horrek? Bai, hombre, erran behar dut ni estudietu nuen eskola batean ez dela diseño grafikozkoa edo hain lotue mundu horrekin. Ni estudietu nuen eskola Joson, zela komiki eskola bat hasieran, eta ni estudietu nuen art grafik, zela arti grafikoa, pixka denetaik. Orduan ikasi nuen ilustrazioa, baina ikasi nuen diseño grafikoa, gauzan hitz. Baina bai, azkenean izan zen kolpe, azkenean zen pixkat errealitateak ustea. Eta behar diren beharrak edo bete behar dituzun beharrak hemengo bezeroekin, ez da berdin, igual Bartzelonako segun ze enpresakin, baita Bartzelonan bada jendea arras tradizionala, eta azkenean Bartzelona da hemengo bezalako jende, bada kopuru bat guztetzen zaiona diseinua, eta bertzaien batzuta, bertzatzu igual ez dutela ulertzen, ez dakite daukala balio bat, eta azkenean zure marka lortzen duela extra bat, inbertitzen baduzu pixka bat diru horretan. Eta isen, baina, ni azkenean argi nukan nahi nuela voltatu etxera, ni egon nintzen 6 urte Iruñan estudietzen, arras gaztea ganintzen, 14 urtekin ganintzen Iruñera estudietzera, eta gero nintzen bertze 3 Bartzelonan, egerteko neukan kristongoa voltatzeko etxera. Badakit Iruña dagoela hor, baina 14 urtekin zure perspektiba dela zaudela urrun. Eta neukan arras argi, alde batetik Bartzelona dauka aukera pila bat, eta daukazu enpresa gehiago igual laniteko, baina bertze aldetik hemen bada gutxiago, eta zen erronka bat bezala lortzea, hemen sortzea, eta nire herrien lortzea olako enpresa bat sortzea. Eta banekien lortu behar nuela orekatzea, azkenean tradizioa, eta nire ideiak, eta gainera nire ideiak hemen baita evoluzionatu dire haunitz, eta erran behar dut ongi dagola baita atratzea olako hirietik. Zenta batzutan enbiziatzen zara, kusten dituzu moda batzuk egiten direna, eta nire adiez kusten dut, Bartzelona egiten den diseinua, eta kusten da beti zerbait, edo Madrilen, ezakit zer, edo azkenean beti da kontagiatzen zara, eta hemen pixket kusten dugu urruntasunetik, eta dauka bere puntu ere. Eta gainera orain dela urte batzuk ikusi nuen enpresa bat, ezakit ze gremiokoa zen efekto espezialesekoa delako zerbait, eta enpresa guztiak ziren, imaginatu, Kalifornian, hau justu zagon bertze estatu batean, zen estatu bateko bat. Eta lortu zuten, bertze rollo bat izatea, bertze estilo bat izatea, eta zergatik ez ni Elizondan. Dena daude Bartzelona, ni Elizondan. Eta hementxe nago, orain dela 12 urte hasi nintzen,
eta matxe segitzen dut. Gustora, ez dela? Bai, ez naiz kejatzen, Izan ditut bi enpresa erran behar dut, lehenbiziko izan nuen lagun batekin berakoa, gero, azkenan bilatu zen bakoitza bere bidea, eta orain dela 5 urte hasi nintzen hemengo neskatekin, Maria Gaztelupekin, eta montatu genuen orain dela 3 estudio bat fisikoak usen denda batekin, eta hoixen. Eta zehazmeaz zein da zuen lana denda hontan? Gu ematen duguna da, azkenean, zerbitzu grafikoa eta baita komunikazio aldeko erran nahi dut. Azkenean, irudiekin dauden lotuen gauzek, edozein gauze, logo bat, marrazki bat, folleto bat, kartela, edozein gauze hola, baina egiten dugu muralak, egiten dugu segun bertzen presakin animazioak, segun, azkenean saiatzen gara, gure lana ez badugu egiten, bilatu erantzun bat, azkenean bezero batek behar badu zerbait, beharra bat badu, gu bilatzea erantzun bat. Animazioa, guk ez dugu animazioa lantzen, baina bai ilustrazioa daukagu bertze kontaktu bat, eta horrela egiten dugu. Eta gero bertzaldetik baita egiten dugu sare sozialak eraman, igual enpresa bat ez duela denborik egiteko edo etxe rural bat ez duela denborik eramateko, eraman dugu sare sozialak eta komunikazioa, gero folletotan eta hola laguntzen dugu pixka testuak moldatzen, edo nola bideratu enpresa baten mezue, edo hola. Baina gero egiten dugu denetak, etortzen zaigu edozein gauza egiteko, kamikoa, orain gara egiten kuadrien kamiseta pile bat, nola atortzen diren bestak eta hoixen, eta gero daukagu gure, gara egiten baita lantzen gure produktu propioak. Ilustrazioarekin lotuek, eta hemen lokalki gehien bat buru handiekin lotu. Azkenean aurrendako eta hola produktuak. Joko emate dute azkenean buru handiak da, Bai, ikusten genuen azkenean, daukate kriston arrakasta zonalde honetan, eta ni bizi duana txikitatik Elizondon, neukan hola oroitzapen on bat, ez? Eta zergatik ez dugu egiten zerbait simplea edo zerbait lotu buru handikin, baina gure estiloakin. Eta egin genuen hola probatzeko eta igerteko arraskonten gaude. Gero egon barzara aldatzen, ezin duzu diseinu bat egin, egon barzara diseinu berriak egiten, edo gero orain daukagu helburu bezala erraldoiak itea ere, eta geroz eta gehiago. Gauza, bertzaletik bete behar dugu edo azkenean egin behar dugu gure lan, enpresan dako lanak, eta batzuten egon barzara, entregatu behar dut hau, edo egin behar dut hau, eta batzuten ez da erresa, baina hemendik handik azkenean lortzen dugu hipoteka pagatzea, eta pixka bizitzea. Gu nahi duguna zen pixka pozik bizitzea gure lanakin, eta baita posible bada pagatzea gure gauz guziak. Hori da, azkenean ez da erresa, ez? Zura ametsa enpresa bihurtzea eta handitzetan aintzinetera matia, eta zenean enpresa ohikoena baztan. Zuk aipatu zu estiloana, arras estilo berexi eta unikoa duzula errango nuke, edo pertsonala bederen bai, eta ezagutzen dute datzutenek ere errango dute. Non dago oinarria zure estiloana edo nola izan zen pixket bilakaera hoi? Errango nuke ez dakit non ditortzen den, uste dela popurri bat. Nahaste bat, azkenean hainbertze urtetan, ni nire lehenbiziko referentzia ziren marrazki bizidunak, dragoi bola, olako marrazkiek, gero komikiek, superheroiak, olako gauzek. Gero gaten zara kusten bertze gauzek, nintzen Bartzelonara, eta kusinoen badibidez bertze komiki mota bat, europeoak, askoz landuagoak, historia helduendako, eta gaten zara hartzen bertze referentzia. Gero beti gustatzen zait marrazki bizidun zarrak, tipiko 50, hamarkadakoak, olakoak, marrazki klasikoak, grafitia, gero Mexiko kulturan, ere aitatxi jaio zen Mexikon, eta ez dakiz zergatik daukat kriston lotura hango kulturakin, eta visualki horitzen zait arras potente. Eta hoxen, egia harteko, ez dakit nondik, uste du dela hartu ditut azkenean gauza unitz, eta hortik atratzen da mezkla bat. Erran bar dut, orain arte, gustatzen zaidan estilo diferenteak lantzea, eta egiten ditu gauza vektoriala, gauza eskuz egindakoak, baina jai naiz pixkat atratzen ere estilo propioa dela, pixkat bai hemen gehien bat, igual izaten alda diferentea, eta azkenean ez dakit, uste dut gustatzen zaidan mezkla hoi,
pasatzen du batiro batetik eta tratzen da hortik, hoi da. Eta gero, pues, su kultura, 80 hamarkadako kulturak, pelikulak, serieak, arras zinefiloa naiz, gusten zaizkit seria, gusten zait, pues, kultura orokorrean, musika, pues, diferentea, eta azkenean, pues, musikoie daukate azalak estilo batekin, edo kustu eta, ezakit zer, ordan azkenean dire referentzia pila bat. Eske hasten banaiz izenak erten izango zen, bueno, kriston txapa. Eta nahiko txaposoa naiz normalean, ja gainera emozionatzen naiz olako gaietan zen, eta, bueno, erran barra baztanen batzutan ez da erresa, ez? Bilatz, da onta solastia, eta zatea, pues, olako elkarrizketak, edo kustea bertzen norbait zautzen dola zure referentziak, baina, bueno, hain naiz deskuritzen geroz eta jende gehiago, eta hoxen, ez dakit. Bai, azkenean gainera, gero eta referente gehiago, gero eta aberatsago izanen da zure lana, eta gero eta gehiago beteko datzu iten duzun horrek, ikusiko duzulako, pues, bueno, badagola mundu zabala bat, ez? Hemendik aparte. Bai, eta gero bertzale baita erotzen zara gehiago. Ni erran behar dut azkenean hainbertze referentziakin, batzutan ez dakizu, gustatzen zait hau, nahi dut hau egin, eta ere hau, eta batzutan ez dakizu nola, pues hoi. Eta erran behar dut gainera da, orain dela gutxiko artikonen pixkat erabakia, ja, pues, bideratzea. Eta hartzea daukagun bi estilo direla igual importanteagoak edo kusten direna gehiago gure lanetan, eta pixkat landu bi horiek. Alde batetik izango zen alde vektoriala, dela bakarrik ordenagailuekin egiten duguna, arras simplea, lineak eta hola supergarbia, eta gero bertze aldetik pues, egin dugun lanak, adibidez, pues, egin duguna buru handien kartela, osea, Santiatuko kartela honetan, edo egin dugu bertze lanetan pixkat, pues, muñekituekin eta holako pertsonaje diferentekin, eta baina baita realismoekin baita nahaztu, ez dakit. Egiarteko daukata hainbertze saltxa buren, hainbertze historia, batzutan dela zai. Arrandatzuan bezala, Mexikokoa, pues, dauidako sarte eta pues, bada grabadore bat superzarra posadas, niretako da referentzia da, gainera orain dela 100 urte egiten zituen gauz batzuk, orain irutzen zaidala direla modernuak, eta hoixen, eta pues, saiatzen pixkat aber bidiratzen dugun estilo hoi. Ze ona, bueno, kartelekin eta ikusten denez bauzu pasioa eta gustatzen zaizu gaina eta betetzen datzu, eta urten izan zara zure herriko Elizondoko bestetako kartelan irabazleaz. Nola sentitzen da bat herrien, bueno, zure lanagoak olako indarra edo onarpen edukita gero? Pues arraskonten egiarteko. Beti, pues, egitea dozein lana, edozein ekitaldeak arako edo hoi, beti da polite. Eta, bueno, nire azkenean beti izan naiz, pues, ez gustatzen bakarri nire lana izatea mercenarioa. Orduan, egon sartu den 1000 saltxetan, egin du lana unitz de balde, edo saiatu naiz unitzetan, pues, implikatzea historietan egiteko kartelak eta hola, eta beti da polite. Dozein ekitaldea edo tipo bat tortzen zaizu arte, nahi du montatu kontzertu bat, zakizera egingo jazu kartela, beti da polite. Baina erran behar da, olako besta bat, dela zure herrikoa eta hola, pues dauka oinikan extra bat. Erran behar dut, ez gaudela sobera konforme lehiaketekin estudioan. Da zerbait profesional artean pues, ez da eguna gustatzen. Egiteko adibidez zikiroiateko egunerako edo aukeratzeko ze orkestratorri bar den, ez duzu eskatzen 5-6 orkestari jotzea ez dakit 3-4 kanta, eta bueno, ez gelditzen da bakarrik zuekin. Baina, olako herri txikietan ulertzen dugu dela modu bakarra eta baita aukera ematea edozein pertsonari, herrikoari, marrazteko edo egiteko bere gauzek, eta edozein pertsona ez dena profesionala dena, pues, orduan, oinikan, momentu enten, Bazandarren Biltzarrako lehiaketara eta lehiaketa hontara aurkezten gara. Da, dire bakarrak oinikan, pues, uretako daukatela bertze ekstra bat, ez? Eta aurten izan zen azken momentuen, beti gustatzen zaizkit buru handiek, ez nuen landu sobera historia, bueno, kartelan agertzen dena da dire buru handiek, baina bere lan orduak beteta gero. Imaginatzu, pues, egon dela lanean ez dakit zer, pues, zergatik ez dute izan behar bere besta orduek ez, eta pues, bere antiojukin eta hola, eta pixa bestan. Ideia bezala zen nahiko simple, baina bueno, saiatu nintzen bisualki potente izatea, eta gainera, bueno, zergatik hori ez. Badakit jendeak usten dena kartelak eta gauza hori, eta pues, gehien bat baztanen edola, igual gara tradizionala, gusten zaigu edo xuriekin bezala, da, como, iban behar dugu kartel xuri bet. Eta nago konten, zenta orain dela 2 urte lortu nuen Bazandarren Biltzarrean irabaztea kartel xuri batekin, eta orain Elizondoko bestak hori batekin.
Eta zenbat lehiaketa irabazituz orduen, hau ez da lehenengoa, ez dela? Pues ez naiz horitzen ongi, irabazi nuen orain dela urte batzuk bertaneko logoarena, gero Baztandarren Biltzarrako logoarena orain dela urte batzuk egin zena, eta gero Baztandarren Biltzarrako hoi orain dela 2 urtekoa, eta hau, irteko ez dut hau nitzera bizi. Ez izan da gauzat aurkeztu nahi zena, baina ariketa bezala. Baina aurkeztu nahi saltxa honitzetan interneten bidez, eta hola, baina bai, ezakit. Bai, poliki, ez, azkenean gazteak zatere bai, eta bide luzea duzu, eta gaina, bueno, erran duzun bezala, lehiaketak ez dire zuen fuertia edo gehien gustatzen zaizuena. Bueno, eta Elizondoko besteak zuk nola bizitzen duzu? Pues erramarte azken urteetan gehien bat egunean zehar. A ber, gauten naiz atxe arte dola, baina pues ordu 2 arte, 3 arte, ez naiz sobera luzatzen. Saiatzen naiz pixka eta aprobetsatzen eguna. Lehenago horitzen naiz, 16, 17, 18 urtekin, egiten nuen bestalo, baina ez duen aprobetsatzen eguna, ez duen jaiten. Orain aprobetsatzen du bertzen modu batean. Egunero daukat bazkari bat, egoten naiz hauniz jendeakin, eta gustatzen zait gainera bestak nola aldatu diren, orain dela herrikoiak, jendean herriek lantzen du bere besta, badago besta komisio bat, aldatu dire besta gaunetz, eta ni alde horretatik nago arraskonten. Ez naiz egon barnean, baina bai beti laguntzen behar bazen zerbait, eta gustatzen zait, eta egiten diren ekitaldiak iruditzen zaizkit politek, eta gainera uste dut gehienak bultzatzen dute baita sozializatzea, bertze kuadriekin egotea, igual jenda honitzen zuzula azautzen eta dan modu bet baita juntetzeko, eta beti aprobetxatzen dut olako bazkari guztiten dutela gustatzen zaigatea, eta egotea olako saltxa guztietan. Gainera, zikiro egunetan, orain dela 3-4 urtez naiz horitzen ongi, hasi nintzen gezurrazko tatuaje egiten rotuladorekin eta hola, eta ja bihurtu da bertze tradizio bat, eta egun horretan egoten nahi zola herri botatzen, azkenean daude jendeakin gustora, solasean, jendea igual hartu ditu bitrago eta relajatzen da, igual ez duzu konfiantza, ez dakit zer, eta kontatzen duzu bere historiak, eta izaten da egun polite, eta gainera ematen nau bertze ekstra bat, egoten ala izmarrazten, eta gustora hola jendeakin. Marrazten aipatu duzula, zen nahiago duzu? Marraztu eskuz edo ordenagailu, kriston diferentzia dagola imaginatzen dut? Bai. Marraztu berez nahiago dut eskuz. Eskuz eta dauka bertze xarma bat zikintzen zara, ez da perfektua, niri gauz perfektua saiatzen nahi, ez ezki gustatzen, eta nahiago dut gauzin perfektuak. Eta hoxen, ematen atzu bertze askatasun bat, eta azkenean zaude kontaktua paperakin, eta hoxen. Baina, bertze aldetik, digitala ematen atzuna da, errestasuna aldatzeko koloreak, edo zein zuzenketa iteko. Orduan, nire prozesua, orain dela urte pile bat, ja da iguala. Egiten dut bozeto txiki bat, gero normalean eskaneatzen dut, egiten dut handi eta egiten dut igual zuzenketaren bat, sin más posizio aldetik, batzen dut regla batzuk kontrolatzeko, egiten dut berriz bertze bozeto handiago bat, ja detaileekin taola, entintatzen dut, segun rotuladore batekin edo pentel da pincel batekin edola, eta ja hurrengo pausa da eskaneatzea, garbitzea ongi, eta ja kolorea normalean ematen diogu digitalean. Baina erran behar da, haunitzetan baita, igual lantzen dugu baita, edo lantzen dut tekstura batzuk, eskaneatzen dugu, sartzeko kolorea digitalean, baina xarma hoi edo eskuz egindako xarma hoi galdu gabe. Ederki, orden saiatzen zate pixet bietatik, ez? Ez, eta gainera eske, gustatzen zaigu, bertze izatea zerbait humano, ez izatea garbi edola. Gero egiten dugu ere ilustrazio vektorialak arrasgarbiek, baina horiek baita, hasten naiz, arkatzakin, lapizakin hola bozetoa zerriborroa egiten, eta hortik. Bai, eske, izan zen prozesu bat ikasi nuela eskolan Bartzelonan, betidanik marraztu dut, eta badaki jenda honetze egiten duela zuzenean pintetu ordenagailuan edo marraztu ordenagailuan, eta badaki badela aukerak, baina ezakit, niretako lehenbiziko pauso horiek, berretu gainera orain dela 2 urte hasi nintzen Iruñeko kuadria batekin pintatzen muralak eta hola, bizarras kolektiboakin, sortu genuen bizarras bortz lagunen artean, eta izan da apoieta, baita ni orain aspaldi pintatzen nuen zerbait, eta izan da apoieta baita zikintzea berriz, hartzea espraia, egotea hor nekatu, eskailera gora, eskailera bera, alde fisiko kontaktua paretakin, falloak ez da ordenagailuan bezala, Ctrl Z, ja ezabatzen duzu zure kagada, eta jazta, baina hemen egiten dituzun kagadak, zuzen duzu hor, alduzun bezala, eta gustatzen zait.
Egunen batean Elizondoko bestetan egonen da ekintzen bat muralen bat egiteko zurekin batian edo aurrekin edo helduekin edo dena delakoekin. Gustatuko zitzaizun? Pues egongo zen ogien, egiarteko orain dela 2008 uste izan zela, antolatu genuen, pintatu zen lehenagoko frontona eta gaztetxea, antolatu genuen ekitaldi bat grafitikin, egun horretan erabaki nuen ez pintetzeaz egoteko lasaiago. Gehien bat antolakuntzan eta ez, eta igual ez nintzen sentitzen hain eroso sprayekin eta pues, bazen garai bat alea nahiko purista pintatzen sprayekin, orain bada aukerak pintatzeko spraya eta pinzelakin, austeko pixka eta arau horiek, ez? Regla santu horiek edo azkenean, eta hoixen, eta orain, pues bai, ez dut deskartatzen. Gainera Bizarrasen kolektibo horretan dago Javi antolatzen duela Uarten Kanta Mañanas festivala, eta bai, eta pixka pues, aurrekin baita kusteko zer den bertze modu bet, pintatzeko bertze arte modu bat, pues egongo zen, ongi, egiarteko ez dut deskartatzen. Orain nago saltsa honitzetan eta igual ez denbora honitz, baina bai, bada pollita ezakit. Bueno, mil esker handitz, gaur, pixka zure trajektoria erakustiagatik eta gurekin konpartitzeagatik guzti hau. Eta zuei ere bai, badakizue, Elizondoko programazioa eta kartela kaletik ikusiko dituzue, eta denda ere bai, Elizondon bertan dago, orduen nahi duena kurbil daiela eta ikusi eta goza dezala Juan Angel Perotxenaren marrazkiekin. Elizondoko besta gainan direla, eta gu arras konten gaude, izan ere gaur, eguna arras pollite izan da. Lehenik ikastolako gurasoekin egon gara, eta gero Juan Angel Perotxenakin, kartel lehiaketako irabazleakin, eta zoragarri izan da berakin dena entzun eta konpartitzea. Eta orain, hainbertze bokata da pintxo artean, ikasberrin egonen direnak Elizondoko bestetan, gozia sartu zaigu, eta bagazi, beraz, gaurko zakitu dugu, eta zuri mil esker entzule hor egotiagatik, Elizondoko bestetan berriz egonen gara hemen zuei denaz informatzeko eta zuek dena ikusi ahal izateko. Mil esker eta bertze bat arte. Aio! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzko aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Saldo badago. Arizkunen Ordoki Industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra Ordoki poligonoan, 9 4 8 4 4 8 8.